hainbeste eta hainbat maila hitzak zenbatasuna adierazteko erabiltzen dira. Hau da, perpaus nagusiko kausa kuantifikatzeko. Hainbeste ordu eman ditut hileran, non bulegariaren aurrera iritsi naizenean, ez baitut gogoratu zer esan behar nuen. Hainbeste datu eman ditu, non modu atseginean hasitako hitzaldia aspergarri bilakatu baitu azkenerako. Hainbat negar egin duen eskalagunak alde egin duelako, ezen begiak gorri-gorri jarri baitzaizkio. Izen neurgaitzekin erabiltzen bada, maila hitzari koatzizkia erantzten zaio. Irrati horrek hainbesteko zarata ateratzen du, ezen hobe izango baita zaborretara botatzea. Hainbestekoa izan zen larun bat goizeko aserraldia, non pikutara bidaltzeko zorian izan bainitzen. Gogoratzen dut egun batean ibaira joan intzela bainu bat hartzera. Eta hainbesteko beldurra pasa nuen, non ez bainaiz hurbildu berriro ibai hartara. Halako moldez eta horrelako ondorio perpausak modua adierazteko erabiltzen dira. Halako moldez aritu da, non gezurra zela uste izan baitut. Tokien arabera, beste zenbait esapide ere erabiltzen dira. Besteak beste, halako eran, halako suertez, halako gixaz, halako maneran, halako modutan, halako moduz. Epa, Lore, zertan? Ikusten duzu, irratia konpontzen. Ez aldabil? Ez, ez dabil. Atzo Mikeli utzi nion eta begira. Mikeli, gure Mikeli? Bai, gure Mikeli. Zu bai ausarta eta bihotz bera. Mikeli utzi? Hain da baldarra, non ukitzen duen guztia ondatzen baitu. Zergatik ez du bera konpontzen? Bera konpondu? Bere eskuetan utzi berriro nire irratia? Ez da pentsatu ere. Hain da, isilduko naiz, bestela astakeria bat esango dut, eta gero, damutu egin beharko dut. Ez dakizu zer gertatu zaidan, Lorea. Nola jakingo dut, ba? Entzun, etxeran entorrela, Garbineren denda aurretik pasatu naiz, eta erakustokian zegoen gona batek deitu dit, olatz, olatz. Olatz, olatz, gona batek. Eta zuk, hain triste eta bakarti ikusi duzut gona gizara joa, non dendan sartu eta superwomanek egingo luken gixan salbatu egin baituzu. Hain zen polita, Lorea, non ezin izan baitu tentazioa saiestu. Ea, erakutsi gona paregabe hori. Gainera, hain zen merkea, non dirua botatzea bailitzateke ez erostea. Zemat ordaindu duzu? 3 eurotardi. 3 eurotardi? Nik ere nahi dut horrelako bat? Hain da merkea? Ez dakit horrelako gehiago izango duen. Hainbeste jende zegoen Garbineren dendan, non honezkero genero guztia saldua izango baitu. Merkealdiak dagoeneko hasi dira ala? Jakina, neska, utzi irratia dagoen dagoenean eta goazen. Elastikoa behar dut gona honekin jazteko. Goazen ba, hainbeste ordu eman ditut irrati zarroni begira, non ezin hobeto etorriko baizai denda zen da ibiltzea.